entzule maiteo, gu, Ainhoa, Nerea, Arate eta Sandra gara. Eta gaur bi pertsona berezi izango ditugu. Alde batetik, Euskarako txantzangorriak izango ditugu. Alde batetik, Zezena. Txantzangorrei kasu honetan euskaraz bizitzea sustatuko dute, berriz Zezenei gazteleraz. Beraz, burutu zaigu txapelketa bat egitea. Zezenak gaztelaniaz bizi behar dira eta txantxangorriak euskaraz. Baina bakoitzak 3 bizitza izango ditu. Eta horietatik bat, beste hizkuntza batean hitz eginez gero, bizitza galduko du. Ulertuta? Sartu bideoa! Haupa, arrastion. Arrastion. Kaixo. Zer? Arrantzako deko zuz. Ba, batera batango da. Vale. Duzuna pare bat? Bai. Zenbat da? Euro bi. Eurobi. A ver. Bat. Eta hola. Arrontza eterra daruz, de primera, Bai. De primera, Vale. Venga, aurrengo arte, agur. Eskerrik asko, Venga, bai, agur. Perdone. ¿Qué hora es? Creo que las 7. Hola. Kaixo. Buenas tardes. Perdón, ¿podría recomendar alguna bici que tengo por aquí? Es que en Vitoria, para ir al lado y sobre todo, no sé cómo ir, el autobús me viene fatal. Ba, lehenengo lana, jakitzea zertarako nahi duzu bizikleta. Da, unibertsitatera joateko? Sí, alguna bici de estas, no sé. Ba, adibidez daukagu bizikleta hau. Barkatu zer da? Ordu batak eta ikuarto. ¿Cuarto? Bai. Sí, dime. Kaixo, juna gauza bat. Ezke gaude meniratetan hitz egiten, eta supadakizu zenbat autonomia erkidego ditu Espainiak? A ver, creo que te has confundido, pero bueno, de todas formas, no entiendo mucho euskera, pero bueno, por lo que me estás diciendo, comunidades autónomas, pues 14, y bueno, algunas que se han perdido, bueno, pues 14 o así. Baina... Mami, Ni eskerrik asko, bai. Venga, agur. Bueno, de nada, adiós. Hola, perdona, ¿tenéis hora? Sí, las 8:20, 7:20 carreras. Vale, gracias. Marcatu, ¿estamos todos en el lado? ¡Ah, va! ¡Ahí! A la pangona, a la pantera, ¡ole! Perdonad. Oye, ¿el día del euskera cuándo es? Abenduak 3. Hola, perdone. ¿Sabes cuál es el logotipo del euskera? Bai, noski, txantzangorria.
Txapelketa honen irabazleak Txantxangorriak izan dira, baina zezenak pare-parean egon dira. Txapelketa honen helburua da jakinaraztea euskarak gizartean oso leku gutxi dakala, eta oso gutxi erabiltzen dela. Beraz, gaztelaniak une oro dago gure gizarteak bultzatzen. Hausnarketa zuen esku uzten dugu. Espero dugu bideo hau zuen gustuko izatea. Beraz, hausnarketa egin zuen etxeetan. Agur, Belu! Eta